Zulaibarren aurten hasi gara ziklo honekin, automatizazio eta robotika industrialeko ziklo honekin, eta pasan urtean bilera ugari eduki genituen hemen inguruko enpresekin, eta dana zentratu egin ditugula oinarrizko kompetentzia teknikotan, alde batetik montaje elektrikoak, panelak eta montatzea. Gero panel horietan dauden PLC-ak eta inguruko robotak programatzea izango zen bigarren kompetentzia hori. Proiektu horiei loturi doan dokumentazio guztia, bai eskema elektrikoak, bai aurrekontuak, bai planifikazio eta proiektua nola garatzeko dokumentazio hori, eta guzti honi lotuta doazen kalkuloak, bai elektriko, bai pneumatiko eta baita hidraulikoak behar. Hemen automatizazio eta robotika industrian egiten dugu programak logoan sartzeako eta gero guk zeozerrek aktuetako, adibidez ascensore bat edo zinta transportadora bat edo zein gauza. Zeharkako kompetentziak lantzea eskatu digute enpresaetatik, teknikotaz aparte garrantzi handia ematen diotelako bai talde lanari, bai ikasleen edo etorkizuneko langileen inplikazioari, eta azkenan zeharkako kompetentzia hori erronketan garrantzi handia ematen diogu. Modu baten edo besteen enpresako prozesu gehienak automatizatzen hasi dira. Enpresa handiek lantegi oso automatizatuta dute goitik bera, enpresa txikiek prozesu txiki batzuk, eta gertatzen ari dena da prozesu guzti horiek mantentzeko edo garatzeko langilea behar dira, eta ikusi dago, hemengo ikasle guztiak urteten direla ja lanpostu baten lan egiteko aukerakin, eta enpresetatik eskaria hori da. Nik uste naz mantenimentua egiten enpresa baten, edo programetan logoarekin edo programak egiten ordenagailuarekin,